posizio berezi hartu da lanbide naiz. Oantxe hortan ilustrazio munduan abil edo digital, diseinu digitalak egiten edo. Bueno, ni Jokin Bergara naiz eta bertsolaritzan aritzen naiz, bai eragile bezala eta batzutan baita kantu gurako ere, aukera sortatzen denean, bai iltzen. Irune naiz, Bilbokoa, 20 urte ditut eta abeslaria naiz. Oian Indart deitzeniz eta Baigorria janiz. Gaur egun, bada laburt eta erdila dantza dela nire lanbidea. Nik uste dute bertsolari gaztieri gertatzen zaien bueno, gauzarik problematika nagusien edo bada bertsolari gazte bertsolarien mundua antolatzen dela sariketetan, bai. Orduan asko kantatu izan dugu edo kantatzen dugu oraindik ere sariketetan, bai, elkarrekin leian eta oso toki jakinetan, bai, oso ba bueno, txapelketaren izaera horretan. Orduan, hortik aparte uste dut espazioa oso mugatua dela bertsolarientzat eta baldintza ba bueno, kulturgintzan orokorrian bezala ba ez dira duinena, ez da. Esango nuke hasieran zaila dela taldea abiatzea, pues, ez daukazulako espazio horik ensaiatzeko, edo materialik eta horretarako dirua ez daukazulako hasiera batean. Orduan, esango nuke baldintza kaskarra edo prekarioetan hasten ditugula proiektuak orokorrean. Nire kasuan adibidez Erlantzekin hasi nintzenean, pues material falta genuen eta apur bat kontzertuak ematen hasi behar ginen material hori lortzeko. Orduan trabak nik esango nuke alde batetik udalak ez duela gazte sortzaileen proiektuetan inolaz ere inbertitzen, adibidez ikusten da hemen Bilbon gertatzen dena udaletxeak zer ekartzen duen, ez? MTV-ko festivala edo BBK Live edo horrelako makrofestival batzuk eta internazionalak direnak eta uste dut ez duela bat ere baloratzen euskal kultura hori eta gutxiago gazte sortzaileen aldetik. Sortzaile izatea aukeretan ere oso zaila da. Azkenean atentzio asko deitu duzu eta norbaiti gustatzen diozu eta kriston lan pila kazu edo egon bartzea hor denbora guztin kaka ematen eta hola eta noizean behirateko zezulen txikiren bat. Baina gainean lan horiekte lan dira, favoreak askotan enpataldia zobegin eta prezio oso eskezte herrikoiak, eskezte ez herrikoiak dira prekarioak. Lagun bezala enpataldia bai aldia zobegin edo, baina aukerak, ze aukera dira ere, osea, da pixkat laguntasun hortatik enpa favoreak, osea nahi dugu hartu, osea nahi dugu kultura kontsumitu edo enpa nahi dugu kultura bultzatu edo ilustrazioa teukietxean koparetean zintzilika edo nahi dugu jun kontzertu batea, baina ez dugu ez dara kriston pilo horrein du nahi. Orduan, baita ez, aukera badaude, baina aukera diazte preziotan dira. Egan enuke, egonka aski potoloa dela profesionalizaziora lantzatzeko, zeren hemen Frantzian bada estatuto bat, Frantziak maila osoan, artistak laguntzen dituena. Baina kriterio aski zehatzak galde egiten ditu bazkenen diru laguntza horiek unkitzeko. Orduan hemen bada initz aktibitate eta hemen gazte gisa, justuki gure herrian bertan kultura mailan xantza bat dugun erostez ere bizitasun hori ukaitea. Orduan bada alere zera ahlounen errespetu bat edo importantzia bat eta aktibitatea bada eta ara, gazte gisa profesional edo ez bada deia pixka bat lan batzuetan sartzeko para da. Alde batetik sortzen dut erakargarria iruditzen zaidalako sortzaile lana eta asko gustatzen zaidalako kontzertuak ematea, bai idaztea, konposatzea, jendearekin egotea, nire bizipen horiek oso positiboak iruditzen zaizkit, baina ez da bakarrik musika, baizik eta gazteon eta emakumeon perspektibatik nire pentsamenduak eta gizartan ditugun problematika horiek azaleratzea
oso aberazgarria dela iruditzen zait, eta jende horri nire pentsamenduak eta, bueno, bat transmititzeko momentuan musika oso atal garrantzitsua dela iruditzen zait kulturaren barruan. Nire uste sorkuntza gainerak agaitasun bat dala oso irisgarria dala. Adibidez zineak, jendeak kontsumitzen du inkonstientek izan gaberen, osea, pelikula bat egite mezu bidali dezaken edo musika dakagu, edo mauzen gaude musika entzuten. Eta igual ez da konstiente mezu hortaz, baina igual gustatzen zaizu kanta bat, ez du hain ezte kanta guaia ezak izatea gero jartzea benetan hausun hartzen, baina oso resin izatea izu kanta hoi. Eta nire gure kasuan adibidez ilustratzaileen kasuan edo dela, pues azkenean sare sozialetatik igotzen duzu eta jarraitzen duzun horri zitu nire txiko zaio. Publikatu duzu noi, sortu duzu noi. Orduan, aspektu horretatik, gero hor dago, haber lanketa egiten duzun, jaso duzun estimulo horrena. Ba, senditzen dut gaur egun, biztan da ez bailaike dantzarik ikuslerik gabe, ba, hageman horren bere zitasuna. Hor, elidalerekin, hainitz igorriak izan gira tegenora, tegenai baitu eskoletara, ikastoletara, tailexak emaitera. Eta haiekin ere bai, emanaldi hainitz egin ditugu publiko gazteari begira. Eta hor bada, bai, ahazoin bat, aski motibatzen nahuena, ikustea publiko gazte hori gehiago ala gutxiago, baina nola mugitzen dugun, nola unkitzen aldugun. Izan tailer batekin, elgarrizketa batekin, edo gure proposamen batekin. Ze gogoeta sartzen zaizkien, haien artean, eta ene ustez dantza da ere ezik eta mailan eta artean oroko gean, ba ezitzeko modu bat. Zorkuntzak eraldatzeko gaitasuna nire ustez badu, alde batetik sozializatzeko aukera ematen digu, pertsona desberdinekin eta desberdinentzat ere bai gure mezua zabaltzeko aukera, eta bueno, ba, batzuetan, ez dakitze portzentaian, baina publikoaren portzentai txiki batek seguramente mezu horiek ere barneratuko ditu, eta igual bere ingurunean ere zabaldu edo konpartitu, orduan hori ere aberazgarria izan daiteke. Beste alde batetik ondo pasatzeko. Eta gero esango nuke ere bai oso garrantzitsua dela gazte ahots bat egotea. Gazte batek zerbait esaten duen momentuan zuzenean gaztei helduko zaielako. Osea, problematika oso gureak ditugu, osea, ez dira problematika berdinak adibidez heldu batek edukiko dituenak edo gazte batek. Orduan, iruditzen zait oso garrantzitsua gazte sortzaileenana gazteon problematika bati erantzuna emateko orduan. Bueno, aipatu dut hori eta uste dute eragin daitekela, ez? Baina bai ere esango nuke muga nabarmenak dauzela, ez? Ba, edo zinera aldaketa prozesutan ez dakit kulturgintza dan lehenengo zutabea, ez? Da uste dut kulturgintza badakala eraldaketarako gaitasunak eta bertsularitza ere olertuta kulturgintza horren barruan baldin eta prozesu zabalago bat ari baldin badagertatzen gizartean, ez? Nik uste dut elkarri likatzen diren prozesuak direla eta hori, ez baldin badago gai sozialik edo ekonomikorik erdigunean, ez baldin badago kezka sozial bat amorrua, kalian edo ez da gindola, ez? Mugimendu kulturalak ere nekez likatuko du, berez ez badago mimbrerik, ez badago oinarrerik. Eta uste dut, gure belaunaldiari, bai bertsolaritzan, bai antzerkian, bai literaturan, hori, eta bai musikan, inkluso esango nuke, hori gertatzeela. Ez dakigu ondo zer nahi dugun esan, nondik nahi dugun esan. Ara, nik baitut galde egitean ere buruari ere norentzat ari giren eta nola egiten aldugun beraz, adibidez euskaldunetaz aparte, gure lujaldeko jendea unkitzeko edo nola egiten aldugun arte inklusibo bat hizkuntza maila guztietan adibidez guk dantzan ez dugu problema hori, baina ara, kendu gabe Euskal Herriak bere kulturan ja barneratua duen dinamika eta tradizio hori euskaraz egiten den arte batean, nola beste kapa batean ere ara, joiten algiren hemen diren beste jendeen bila, azkenean.